Haupa ekipo, gaur koria landuko. Aurrekaldia eta atzekaldia. Hortarako 3 bloke. Lehenengo blokia aurrekaldian zentrauko da, bigarrena atzekaldian eta hirugarrena zentro osoa, bale? Animo eta egurre. Lehenengo blokeko lehen ariketa, rodillo erdi. Bigarrena, rodillo osua. Hiru, rodillo osua luzaketatik. Bigarren blokia, pelbisan elebazioa. Besuaren atzea, bigarrena. Hirugarrena, mokora eta belaunan flexioaz. Txandaka. Eta azken amaitzeko, mantendu 10 segundu. Gogoratu, ariketa bakoitzean 10 errepikapen. Eta orain azkenengo blokia. Azkenengo bloke hau, pixkat zeltxoa eta indar gehiago enbiarrekoa. V. Bat. Bularan elebazioa. 2. Bizikleta. 3. Maila zaila eta maila erresa. Lau, guraizak. Eta 5, crunch. Eta maila zailagoan, ekipo, hau izen da gaurkoana, gogoratu, ariketa bakoitzien 10 errepikapen, gehienez, eta ariketa guztiak behin, birritan, edo hirutan, ados, hau da, serie bat, 2 edo 3, beti be, gure gaitasunen arabera, eta beti be,
zelan sentitzen garen arabera, ados? Hau pakibo, beste bat!